Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Itxaso Agirre dugu gurekin platoan. Antzerki munduan ibilia, baita musika munduan ere. Gaur bi arlo horiei buruz hitz egingo dugu, eta baita ere beste gauza askori buruz ere. Ongi etorri, Itxaso? Eskerrik asko, Itxaso. Zer modu zaude? Ongi, oso ongi eta zu. Bai, ondo hemen, zu egoteaz, ez? Normalean zu egona zara ez beste aldean? Bueno, gutxi, baina, oso gutxi. Bueno, baina egona zinen hemen Euskal Zitin, ez? Programan, ze guai. Eta gero, arte eszenikoen munduan pixka bat nola definitzen zara? Begira, oso galdera hona da eta gustatzen zait ze egia da, Karo, asko esaten da ez, esan behar du aktorea gara ez dakitzen, baina gero da esatea bezala ni itzultzaia naizela ez dakit. Vale. Bai ikasi dut ez, itzulpengintza eta Nafarroako Antzerki Eskolan ere, baina gero egia da, ez nintzela ez batean ez bestean buru belarri sartu, ez da izan. Vale. Eta bai egiten ditut itzulpentsoak eta bai egiten ditut aktore lanak, baina egia da gero azkenan zer naiz, Itxaso naiz, ez? Eta egiten dut gauza batzuk, eta beste batzuk. Baina, aktorea maiuskulaz, ez. Ze azkenan hori da, uste dut, garrantzitsua dela behin eskolatik aterata nahi baduzu horriekin, azkenean da ofizio bat eskatzen duena, erregulartasuna, entrenamendua eta esfortzu izugarria. Eta igual ere, Nafarroan ere igual ez dago hainbeste aukerarik, eskatzen du igual mugitzea kapital handiagoetara eta niri horrek kristoreneko pereza ematen zidan. Eta, alde batetik baipena daukadala ez aprobetxatu izan de tiron horrez, bukatuta gero jarraitza, baina beste aldetik, bizitzan aukerak, ez? Oso gehiago daude eta ezin da dena egin, eta horrela, orduan, alde neurrian, gustatzen zait beti. Zeo zertan ibiltzea. Beraz, formakuntza aldetik ez, horretan formatu zinela, ez, interpretazioan edo Nafarroako Antzerki Eskolan, baina gero diozuna, ez diozu hor buru belarri ekin ez beste bultzada bat eman, eta uste dut ezinbestekoa dela nahi baduzu benetan aritu eta hortan apostua egin, ez? Eta uste garrantzitsua dela, apostua egitea, eta eskerrak badauden pertsonak apostua egiten dutenak horretan. Baina ez nahiz izan horietako bat momentuz, gero, Ja, nordaki gazteak gara, ez? Oraindik bai. Baina beti posible da, ez? Nire ama adibidez, beti gustatu izan zaio antzerki mundua, eta duela gutxi berriro bueltatu da klaun mundura, eta orain hasi da motibatu da beste lagun batzukin eta berriro obra bat montatzen, eta esaiot ez da inoiz berandu. Orduan horrek ere, animatzen dago. Beraz, orduan ama antzerki munduan egotea, lagundu zaitu txikitatik hor? Bai, klaro, bai. Bai, ez? Bera izan dela familian bultatu gaituena txikitatik pixka bat horretara. Gero guk ere, uste txikitan, behintzat ez bat egin kristoren irudimena geneukala. Bai. Bai, eta asmatzen egiten 10.000 jolas, 10.000 historia, eta bai, eta irrati programatan izan. Bai, irrati programak egiten zenituen? Egiten egiten irrati programak, sartzen ginen komunean, ez dakit zergatik. Bueno, eske komuniko akustika interesgarria da, Baliteke, badauka hor, badauka zerbait. Baina sartzen ginen komunean, asmatzen egiten programak, eta gero amonaren etxean ere lehengusinarekin, eta bai, txikitan lehengusinak eta beti antzerkiak egiten genituen. Eta gero amona hil zen, amona ere ibilia da, beste etxeko andre batzuken egiten zituzten, kriston antzerkiak. Ze guai! Bai, ez daukate formakuntzari, baina egiten zuten. Bai, eta justu amona hil zenean, esan nuen, igual gustatuko ditzaidake tresna horiek neure ganatzea, pixka bat jakitea edo nola egin, ez? Nola egin ongi, gauza. Ez pixka bat altuntun. Hori izan zen, igual zure momentua amonaren eriotzarekin hori izan zen konexio hori. Hori izan zen, erabat. Aparte, iritsitzen ni Mexikotik ona berriro galduta, esaten nuen, zer nahi dudan. Baina, bai, amonarenak eragin zuen. Eta konektatzen zaitu, alde horrekin baita ere, antzerkia egiten duzunean? Bai, batzutan bai.
Eta Mexikotik bueltatu zinela esan duzu, osea, Mexikon ere ibila... Ez egon ginen, hilabetetxo bat. Baina, bueno, pues hori, Gustora. justu ninduen hori, bai, bezak. Transizio puntu batean, ez, edo. Eta gero ere, aipatu duzu, zarela, itzulpen gintza landu duzula eta itzultzailea zarela, ez? Bi gauza horiek konpartitzea, zergatik aukeratik eta hori egin zenuen, ez? Bada, antzerki edo arteren mundua oso ez egonkorra delako edo beste aukera batengatik? Ez, nik itzulpen gintza ikasi nuen antzerki eskola baino lehen. Bale. Orduan, hori izan zen pixka bat, hizkuntzak ongi ematen zitzaizkidan, iparraldean sortuan ez da horren frantsesaia banuen eta izan zen pixka bat, aukeren artean gehienerak hartzen ninduena. Eta gero probatu dut ere bertan lan egitea, baina, oso falta zitzaidan beste txispa bat. Beste zerbait. Bai, eta, ez dakit bi disiplinek zer ikusi handia duten edo ez, baina, bai sormenerako ikuste bai hizkuntzek eta bai laguntzen dutela. Gero ez da aberastasun gehiago ez, gero ez da pedrada handiagoa ere izan zakezu, edo irudimena albidetzen du gehiago lantzea, eta gero idazterak orduan ere, nire irakurtzea asko gustatzen zait, eta orain nago elkarte batean lanean, eta ere bai mentzen du irakurri alizatea eta horrek ere, uste dut bai idazteak, bai itzultzeak, bai irakurtzeak, bai literatura munduak laguntzen duela, desde luego, bai beste sorkuntza disiplinetan, ez? Bai, kantu gintzan edo antzerkian edo gidoiak idazten edo, bai. Aipatu duzu idaztearen, aipatu duzu kantu gintza, horretan zaude baita ere, ez? Pixka bat, bai. Konta iguzu? Badugu, sartu nintzen Barainaineko lagun batzuk daukaten talde batean, Euskabereten, eta kantaria eta sortzailea joan zen Madrilera, eta justo norbaiten bila zebiltzan eta eskaini zidaten, eta egia esan oso gustora gabiltza talde horrekin, eta bai, badaukala ez antzerki puntua handia, ez, kabaret bat azkenean, orduan bai, musikariak izateaz gain, aktore lana ere egiten dugu, eta hor gabiltza bai. Nik musika tresna asko ez dut jotzen, baina bai, aurkezpen lanetan eta horrela ibiltzen gara. Karo, interpretazio aldetik eta ez, abestaren aldetik? Bai, eta kantatzen ere bai, gero kantatzen bai, oso ongi pasatzen dut kantatzen, ez dut kristona hotza, ez da gutxego ere, baina uste dut dela gauza bat ere lantzen dena. Ez igual, eskenik ez dut hotza kantatzeko nik ezagiz, baina uste dut gustatzen bat zaizu eta jartzen bat zara, eta lantzen baduzu, antzerki eskolan ikusi dugun bezala, ez? Jartzen zait, azkenean esaten duzu, ostras, lantzen badut beste tresna bat gehiago da. Hori da, ez? Hori, landu daiteke tonua, landu daiteke edo zer gauza, belarria eta erritmoa, eta orduan interesgarria da. Gaur justu, hautsi gaur nator pixka bat, baina bai, ongi dago. Beraz, formakuntza orduan garrantzitsua da, ez? Artea beren munduan baita ere, ez? Batutan, badago kontzeptu bat, ez? Duende bat izatearena, ez? Edo magia hori, ez? Balio duzu edo ez duzu balio, ez? Bai. Baina lantze hori, ez? Formakuntza hori garrantzitsua da orduan. Nik uste zinbestekoa dela azpimarratzea, uste dut arte guztietan, ez dela inor sortzen, berezko gaitasunarekin. Bertsola munduan ere, saioak aipatzen zuen egunean, hori ematen duela bertsolaria ateratzen dela eta badakiela bertsotan eta kristoreneko lanketa da horren atzean, ez, herrimategia egiten dute, asko lantzen da, bai, arte munduko gauza guztiak, ez, eta hori horregatik esaten nuen ere nik uste dut, bai, konstantzia hori behar dela, gero taula gainera atera eta zure buruarekin gustora sentitzeko, ez? Bai, disfrutatze hori ez, segurtasun horrekin, ez, edo oinarri horrekin. Bai, zeren hori da transmititzen duzuna gero bere kanpora begiran ikuste. Eta adibidez, Eusko Kabaret esan duzu, ez, aipatu zu deitzen. Euskabaret, hori da. Euskabaret, ni adibidez ikusi dudanean izan da jai giro batean, ez? Bai. Eta adibidez, pandemia garaiarekin eta nola eragin du guzti hori? Bai, pandemia garaian egia esan, uste dut mundu guztian bezala, gure artean ere dudak edo zalantzak geneuzkan eta iritzi ezberdinak, ez? Ensaiatzen jarraitzari buruz, ez jarraitu, gelditu,
berrartu utzi guztiz, azkenan urte asko dara matalde honek, eta batzuk hasieratik daude, eta hori da, ja, ez? bueno, ja, pizkati haientzago, ja. Igual, ja, está. Claro, ja, nahi Momentua zuten pasa da. igual. Baina, bueno, azkenean, berriro, bueno, uste dut denen harridurarako, edo, ni bintzat harritu nintzen berriro motibatu ginen, eta hor gabiltza, eta horren berriro hasiko gara. Baina bai pandemian izan zen pixka bat, entsaioak, hainbeste jende, ez? Claro. Orain gaur egun uste dut 9 garela, edo, eta hor, bueno, hasi ginen eskualeteko batekin eta beste 2 lagunekin, pixkat inguruan bizi ginenok, pandemia garaian, elkartu ginen, eta beste zerbait sortu genuen. Formatu txikiago bateko zerbait. Beste, ez zer ikusi eskaberetekin, baina hori ez, azkenean jo ustu behar genuela, elkartu eta sortu eta konpartitu eta gozatu eta kantatu, eta kalean egin, eta pixka bat, bueno, hortik kanalizatu mierda hori guztia, ez? Bai, ez? Zena momentu honetan. Bai, eta hori bai, hola izan da. Eta orain formatu txiki hori taularatzen ari zarete, edo formatu handiago batean jarraitu nahi duzue? Uste dut biak egingo ditu. Biak, ditu? Bueno, esan dut talde txikiarekin orain hasi gara Luzin betea dugu izena. Eta, bueno, berez antzerki eskolako beste aktore batekin nabil, kantatzen, eta gero gitarra eta perkusioa ere baditugu, gitarra ere jotzen dut, eta hor gabiltza, eta orain hasi gara pixka bat, guazen pixka kalera ateratzera edo konpartitzera, bai. Eta gero euskaratekin ere, orain ematen du, berriro hasiko garela ere. Eta nola desberdintzen dituzu biak? Ze arlotan edo dira ezberdinak edo? Uste dut Luzin betea, bueno, pixka bat gureagoa dela, ateratzen garenean gu gara, ez? Vale. Ni itxaso naiz eta neri da, eta naiz eta, bueno, egunaren arabera gauza bat ala beste egin, eta, Bueno, pertsonak garen moduan, ez? Baina ez gaude. Bai, nahiko aske garela, baina nahiko gu, esan nion nahiko biluzik ateratzen gara, eta lehenko egunean hori lehenengo kontzertu izan genuen, eta bai zenuela, ze urduritasun puntu hori, ez? Eta, karo, bestean uste dut ateratzen garela taula gainera, makillatuta, jantzita, pertsonai batekin edo, ez? Bakoitzak badu bere pertsonaia, bakoitzak landu du bere pertsonaia, pertsonai bakoitzak badu bere historia, eta pertsonai bakoitzak ateratzen du indarra daukan lekutik, baina ni ez naiz itxaso ateratzen izenean, orduan uste dut hori oso lagungarria egiten zaigula. Distantzia hori, ez? Bai. Hartzea, ez? Bai. Askeago sentitzeko edo... Bai, askeago sentitzeko eta beste bide batzutatik joatea baimentzeko ere bai. Claro. Igual ez nuke egingo nik itxaso bezala, eta igual pertsona bezala bai. Eta aipatu duzu Neli eta zu zaudetela hor kantatzen, eta hizkuntza aldetik ere, ez? Garrantzitsua da kantatzerakoan erabiltzen duzuen hizkuntza edo hizkuntzaren aukeraketa edo... Niretzat hizkuntza garrantzitsua da, eta liberean ez da batera garrantzitsua. Vale. Batetik nik sortzen dudanean edo idazten dudanean eta zerbait taula hartu nahi dudanean euskaraz sortzen dut nire hizkuntza delako, eta liberean iruditzen zaidalako garrantzitsua euskal kultura eta euskal munduari emateko bultzada hori eta ikusgarritasuna emateko. Era berean uste dut aldi berean hizkuntza tresna bat besterik ez dela komunikatzeko zerbait, baina beste modu asko daudela, ez? Musika eta gorputza eta. Orduan, kasu honetan, Neli ez da euskalduna, bera armeniarra da, eta orduan Nerik eta nik ditugun hizkuntza komunak gaztelera eta frantsesa dira. Orduan gaztelera eta frantsesez ditugu kanta batzuk, eta inglesez batzen bat, baina gero armenieraz eta euskaraz ere kantatzen dugu, eta orduan nik ez dakit zer kantatzen dudan, baina kantatzen dut. Eta berak euskaraz ere. Orduan, nire ustez zati hori da politena. Eta igual gehien kostatu zaiguna, baina nola gehien landu duguna den, ateratzen da oso ongi. Ze polita. Gustatzen zaitu bai zati hori, ez? Eta aldi berean, egia da, gustatzen zaidala asko armenieraz kantatzea, adibidez. Eta ez dut zer ulertzen, berak itzulpen orokorra egin didala, eta bai, eta ze pixkat ze sentsazio baina ez dakit, da belarriz ikasten duzunean bezala zerbait eta botatzen duzu hola,
gustatzen zait asko sentsazio hori, ez? Bai, ez pentsatzea zer ari naizen esaten, baizik eta kantatzen ari naiz, kantatzen. Ez dakit nola. Claro, bai. Bai, soinu horretan erreparatzen, ez, edo? Hori da. Bai, soinu horrek nola eragiten didan niri, ez? Claro. Ez dakit, bueno. Interesgarria kontzeptua, bai. Bai. Esperientzia polita. Bai, ongi pasatzen dugu. Eta Euskabareten badituzue horrela ja datak, igual, udara begira... Bai, begira ze ongi, bai. Artazan joko dugu lehenengo kontzertua, lehenengo hori, azken aldikoa, ekainaren lehen asteburuan. Okerrez banago larun batean. Ez dakitzea, ez niz gogoratzen, bai. Eta gero hilabete bukaeran, Arbizun joko dugu, festetan, hilabete bukaeran, bai, ekainaren bukaeran. Eta ondoren San Ferminetan ere... San Ferminetan ere egongo zarete, bitu? Bai. Eta Euskabaret bai badauka baita ere sexualitatearekin eta horrelako lotura, ez? Baita ere. Bai, Euskabaretek sortu zutenean, markatu zutenean hori, ez? 3 ardatz dituela, ez? Euskara, sexu askapena eta feminismoa. Orduan, bai saiatzen gara hori ikusarazten eta aldarrikatzen eta gozatzen eta gozarazten, ez? Eta hori dena, oso divertigarria. Bai, gure artean, ez dakit, ematen du joku handia, bai. Oso ongi pasatzen dugu estena gainean, eta gero estena azpian, uste dut, falta, beti esaten dute, gero gara oso normatiba, beste igual, baina bai batzutan esaten dugu, ez, beharko genuke Euskaratetik gehiago ikasi eta gure bizitza errealean ez aplikatu gehiago. Bai. Bai, noski baietz. Eta gero baita ere, antzerkiarekin baita ere baduzue obra bat, ez? Bai, azken aldian, Garazi San Martin etorri zen Bartzelonatik, bera bai, egon zen Lekoke, antzerkia ikasten, gorputzaten antzerkia, eta etorri zen onera ideia finko batekin eta horri ekin genion. Eta, bai, antzerki familiarra da, eta izena du Norazoaz Kalamiti, eta, horrekin ere bai bagabiltza. Horrekin bagabiltza, bai, hasi ginen duela Kerrezban agurte pare bat, eta pandemia tarteko eta bai lortu dugu, pixka bat festivaletan eta sartz, eta bai, pixka bat ikusgarritasuna ematea, eta oso gustora horrekin, bai. Azkenean polita da ere, zegarazik zeukan ideia hori, eta azkenean, ikuste taula gainean, eta bai, gustatzen zaigu. Eta gero asko gustatzen dugu ere beste puntu batetik, baina aurrekin eta ikuste reakzio eta jolastea ere aurre zerarekin, bai. Horre normatibitate, aipatutako normatibitate horrekin ere, apurtze hori egin nahi duzu, ez? Garazik ideia hori zeukan, ez? Hasi zenean, bai, zeukan karta jolas bat uste dut okerrez banago pixkat cowboy munduka edo Far West mundukoa, eta bai mundu hori oso maskulinoa da, ez? Lukilu, pistola, gizonak, tabernak, maskulinitatea, bortizkeria, ez? Asko ematen da. Orduan nahi zian pixkat buelta eman, eta neska bat jarri hor, protagonista gisa, eta esan neska honek ametsa dauka, eta bete nahi du, ez? Ez da gero desastre bat izan, baina, bai, alde horri ere eman nahi ziola buelta, eta uste dut, bai, komentatu diguten ez publikotik ere, bai, feedback hori eman digute, bai, ulertzen da, bai, badagoela hor beste mezu bat, ez? Lehenkoan komentatzen zian, lagun itzultzaile batek hori, bai, nabaritzen dela, askotan antzerki familiarra, pereza ematen diola berari, esaten duelako, aurrentzako gauzak askotan ez dutela... Ez dutela mezurik, ez dutela hor mamirik, ez? Hori da, ez dutela mamirik edo beti-betiko edo, eta hor bai atzean aberitzen dela beste intentzio hori badagoela, ez? Batzutan igual horrekin ere, badaukagu joera pentsatzeko ez direla gai, ez? Mezu bat ulertzeko edo... Asko infantilizatzen hori da, ez? Ikustu dut, eta horrek dauzkatela zentzumen guztiak guk baino irekiago, daudela guk baino prestago absorbitzeko etortzen zaiena, eta hartzen dutela inork baino epaiketa gutxiagorekin. Ez azkenean guk gero ez da helduago, gero ez da forma gehiago hartzen goaz batzutan, eta zurruntzen goaz zentzu batean, ez? Zaila egiten da, niri behintzat zaila egiten zai batzutan horri buelta ematea. Eta aurrak nik uste dut, bai, daudela oso prest jasotzeko dena. Zuretzat artea, beti gizartearekin konprometitua izan behar du? Edo izan daiteke entretenimendu hutsa? Izan daiteke entretenimendu hutsa nik uste, baina bai niri gustatzen zait, jake taula gainean espazio bat hartzen dugun edo ematen zaigun edo,
aprobetxatzea, bai, nahiz da humoretik izan, nahiz da edo zeinek ikuspuntutik izan, ez gustatzen ere dramatiko edo panfletista jartzea, taula gainean ez bat ere gustatzen. Baina bai gustatzen zait humoretik eta hor zeharka beste arlo batzuk lantzea. Bai, osea, utxala den antzerkia ere, en fin, bueno, osea, niri ez dakit heltzen zaidan berdin. Ez zait heltzen berdin. Desde luego. Orduan, bai, osea, posible da eta bai, eta batzutan egia da, ez? Igual, perfil bat dator antzerkia ikustera eta nahi duena da off, eta irri egin, eta jazta. Eta ez jarri inongo filtrorik da horitzuz dait erabat legitimo ere bai, eta oso ongi, Bai, denetik egon behar da, bai, bueno. Eta hor duzu zerbait itxaso eskuta artean? Bai, edokat. Ez? Bai. Konta iguzu. Nik eskatu zut zerbait ekartzeko, eta zu? Nek ez dauka inolako misteriorik. Harrapatu dudan, bai, gauza bada. Bueno, duela bi asteburu galditu nintzen lagun batekin baztanen, txiki-txikitako lagun bat, espaldiz nuena ikusi, eta berarekin ikusi dut, nire barne imaginazio mundua ezin nuela berarekin, zen ere txikitako lagun mina, Siberuko ikastolan. Eta orduan bera, bai, beratan eritzen ginen beti jolasten, beti, eskolako patioan zuaitzekin ezakitzen genituen gure sorginkere, gure historia, gure zerak, eta asko guztan zitzaigun ere mendira joate, eta hori duela gutxi elkarri ikusi dugu berriro, ezakitzen bat urte eta gero, eta joan ginen mendira, esan gano gazen mendira. Eta orduan, aurkitu ginen ardi bat hor, bueno, ez dakit nik ez dakit gainera, eske pixkat erreta dago gainera. Nik ez dakit tximista atejoz ardi hori nizte pasatzen, errezuten, bueno, total zeudela hor ardi baten ezurrak eta hola. Eta orduan, aurkitu nuen hau, eta irizitzen oso polita, eta oso kuriosoa zematen du aldiberan arlekin bat, zurrarekin eta horrela. Orduan hartu nuen, eta esan nuen hau pintatuko dut egingo dut zerbait, eta geroztik hor daukat, ez dut ukitu. Baina pentsatu dut, bai, dela pixkat simbolikoki antzerkiaren dekadentzia, ese antzerki eszenikoak, pixka bat, hau da, ez? Oraintxe bertan antzerkia izan daiteke pixkat, hau. Ez dakit ze parte den ardiaren hau, esango dute hartzaineko beki. Bizkarre zuraren zati bat edo koksiz ez dakit zerren egia esan, ze... Baina, bueno, edo zer dela ere gustatzen zait forma. Eta metafora ere interesgarria, Bai. Osea, horrela ikusten duzu antzerkiaren egoera oraintxe bertan. A ber, bai eta ez, uste dut, batez ere euskaraz antzerkia eta ari dela, eta dela pertsona asko, bai, bueno, Bilbon ere badago ez, arte drama ere hori da kristoren lana egiten, iruditzen zaite, bai, ari dela eta bultzatu behar dela. Eta, bueno, gero improviso eta hortik eta beste adar batzuk ere lantzen ari direla, eta, bueno, iruditzen zait berrikuntza datorrela eta goi dagoela. Aldi berean hori, gora honek ekarri duen krisiarekin eta ez da beti erresa jendean antzerkira ekarraraztea, animatzea, eta bueno, da azkenean arte bat oso zaharra ez, oso, bueno, beste arte guztiak baino zaharragoa, eta kriston historia dauka. Orduan, bueno, igual ez dakit adintarte bati ez da erresa helaraztea edo, ez? Eta gero badago pertsona perfil bat, antzerkira ez dela, ez duena ohitura hori jaso, ez, familian edo herrian edo inguruan, eta ez dira antzerkira joaten eta listo. Bueno, ez nahiz joaten bezala zer dakit nik futbol partia batera, Osea, bakoitza berea, baina ikustu ni iparraldean sortua naiz eta iparraldean bai kulturalki bai oso pusanta da eta badu ohitura, uste dut bai gazteak ere, bai aurrak antzerkira joateko eta oso baloraztuta dagoen arte bat da. Hemen hartu naiz igual ez zain beste edo ez modu berean edo berritzaileagoa da eta orduan beste parte bat galtzen duzu. Bueno, zaila da, ez nola iritsi denengana, ezin da, nik uste denei gustatu. Baina bai ikusten duzula aldea Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren artean? Bai, nik bai, iritsi zait badagoela, bai. Iritsi zait bai ez. Eta gero Frantziar estatuak ere azkenean uste dut diru laguntza gehiago ematen duela. Intermitentz moduko hori baita ere dago, ez? Bai. Eta interesgarria da ere, klaro, hor nik baitu lagun batzuk hor dabiltzanak ere, eta bai, mugitzen da. Gero, bueno, iparraldean ere jende kantitatez askoz gutxiago dago, eta egiten da dagoenarekin, eta baina oso gauza politak egiten dira, interesgarriak, eta lotuta ere tradizioarekin, eta... Bai. Hemen ere, esan egiten ere egiten dira kristoren gauzak, eta denetan, baina
iruditzen zait bai baloratuta dagoela, igual gehiago historikoki eta ematen zaiola beste pixu bat, igual. Igual ohitura hori edo tradizio hori, ez? Eta hori generazioz generazio pasatzen den tradizio hori, igual garrantzitsua dela, ez? Adibidez, badakit Atarrabian, adibidez, igandetan beti betetzen da antzokia, ez? Bai. Eta hori da, pues, Atarrabia Gorriak ohitura duelako igandetan antzerkira joateko. Hori da. Ez? Eta bai, egia da arrazoi duzu, badira herri batzuk, Kurioso, konkretuak, ez? Bai. badagoela ohitura hori, ez? Non ere bai, nola beste herri hau ere, Iruritan uste dut ere, hilabetean behin edo igandetan ere egiten dela, eta edo bai, Irurita osoa, eta orduan oso eskertua da Iruritako publikoa, ez? Claro. Bai, badira herri batzukola, bai, eman zaiona bultzada hori, eta azken ere pixka bat, eta hor botatzen dut pilota beste teatro, baina igual dago pixkat ere horre kultura arloko jendearen esku, ez? Osea, pixkat kontratazioan ibiltzen direnak eta programazioan eta udaletxetan eta igual hor ere badagoela aukera, ez? Diru horrekin horri inbertitzeko, ez da beti erresa, Ze banatu behar da dirua ere, ez dago beti diru asko, baina bueno, badago aukera, ez? Horri bultzada bat emateko. Bai, ze gainera, imaginatzen dut, ez? Hasi berria zarenean, ez? Zaila dela proiektu bat saltzen, ez? Zaila da saltzea, zaila da norbait zuregatik apostu egitea, ez? Bai. Eta hori ere igual beldurtzen duela, ez? Jendea zerbait hasteko eta antzerki munduan murgiltzeko, ez? Erabat. Bai. Apostu hori egiteko, lehen komentatzen denuen apostu hori egiteko, ez? Erabat ados, bai. Edo formatzen zara gehiago, eta ja lortzen duzu pixka bat beste izen bat, eta gero ausardia behar dela ere bai, Osa, badago jende asko, ausartu dena eta egin duena beira, nik daukat ideia hau, eta egingo dut, eta banoa atope. Eta beste guztia. Baina gero egia da, nik lagun asko ditut igual, apostoria egin alizateko bizi behar dute gurasoekin. Claro. Bai mendu alkile horret pagatzea, ez? Orduan bai da, mundu oso prekarioa da. Oso prekarioa da, hori argi dago. Orduan, bai, hor nola oreka bilatu zaila da. Eta gero esaten duzuna, ez? Izen bat izateak beti laguntzen du, bai. Taldean balima dago norbait, pixka gehiago ibilia, pixka gehiago, ez? Beste referentzia batzuk dituena, argi dago, jende gehiago animatzen dela, argi dago, bai, hori nabaritzen da. Dola gutxik Arekirin antolatu genituen ere, antolatu genuen ziklo bat justo nano antzerkiaroa izenekoa, eta, esperimentu gisa, ze Arekirin ez da antolatu indikolako formatorik, eta bai funtzionatu zuen nahiko ongi eta oso gustora geratu ginen, baina bai ikusi zela, ez, hori bai kartzen zuenan pixka bet ezagunagoa den horbait, edo ibilia dena, edo igual inkluso telebistan pixka ibilia dena, eta jende gehiago dator. Bai, jende gehiago dator, edo betetzen duzu erresago. Bai. Hori hola da. Gainera orain badago ere, euskal kulturari begira, ez, Laba, ez? Espazioa ireki dute, ez? Eta, zuek hor ere egon zineten, ez? Kalamitirekin okerrez banago. Hori da, duela gutxi horregon ginen, bai. Bai, Laba adibidez, aproposagoa da, bai, igual karrikiri bat, baina karrikiri txikiagoa da azkenean. Beste formatu batean egiteko, ez? Intimistagoa izan daiteke. Bai, Laba adibidez, horretarako aukera ematen du, eta bultzada bat eman bartzaio gainera, ez? Hasiera honetan ikuste dut, bai, hor hasi dira gauza disente antolatzen, elkarlanean ere gauzak antolatzen hasi dira, edo hasi gara ere elkarrekin, eta uste dut, euskal gintzan eta kulturan gabiltzan jendea eta proiektuak batzea oso garrantzitsua dela indarrak batzeko, bai. Bai, ze beti baita ere, badirudi ez artean badagoela horrelako kompetizio edo, ez? Bai, kutsu hori. Bai, eta hori da beste alde bat, etxedeana bat ere gustatzen aldi berean, ez? Zer bai badaukat irudia, edo jendeak ere igual dauka irudi hori gutaz, ez? Taula gainera igotzen garen jendea edo antzerki ikasi dugun jendea edo gustatzen zaiguna, ez? Azkenean ere gustatzen zaigu ikusgaitzaten eta gustatzen zaigu eta hor dago ere egoa, ez? Pixka bat, ez? Azkenean hor arriskutsua da, ezta? Badut lagun bat Parisen ikasketak egin dituena eta esaten zian, ostras, eske Parisko eskola nahiko potente batean dagoela eta azkenean, hor
hor da behien jendea edo egia da, azkenan askotan helburu ezberdinekin hasten zarela eta bueno, batzuk nahi dute zinema, beste batzuk antzerkia, baina bai, puntu hori eszenara igotzea eta, ez? Pues, bai, joan zei zure galdera zeiten, zehazten ez joan zei. Bai, baina hortik dator, ez? Ego horrekin, ez? Ego... Ida, arriskutsua dela, pixka. Bai, konpetitzeko gure artean eta hori da. Bai, esatu hitz erabili du. Bai, hori, iruditzen zait, kakaba dela hori, bai. Ze gero ere badago asko hori, ez? Jo, norekin egin nahi du dela, berekin delako, larre hostia, ez? Aktore bezala gustatzen, pila bat egitzen. Baina igual hor bidean ere galtzen ditugu beste pertsona batzuk, ez? Edo beste, uste dut, aktore bakoitzak daukala bere puntu fuertea eta puntu ahula. Eta hor da, hor denei ateratzen altzaiela, ez, partidoa. Baina bai asko jokatzen dugula hor, nik lan nahi dut pertsona honekin delako la hostia, eta gainera ikusiko naute gehiago, eta gainera ez funtzionatuko du hobeto. Eta hor dago hor, kompetentzia puntu bat, pixkat atzeraka botatzen hauena nire ere behintzat, bai. Ze, hori, pena da azkenean, pena da edo zaila da nola dena egin edo... Horreka bilatu edo, bai. Gainera, baita ere hori ez, batzutan, famatua da edo fama puntu hori dauka, orduan horrekin egin nahi dut lan ez, baina gero baita ere, antzerkian harreman pertsonalak oso garrantzitsuak dira, ez? Eta egian, norbaitekin lan egin nahi duzu, izen bat duelako edo, baina benetan gero antzerkia aurrera aterako duena eta obra polit bat eta disfrute hori, ez? Bidaliko dizuna edo konpartituko duena zurekin, eta harreman horiek ondo eta onak direnean, ez? Bai, eta zuko dakizu, azkenean atzerki bat aularatzeko atzean dagoen lana da gehiena. Hori da. Atzean dauka izugarrizko lana eta ensaioetan zuk disfrutatzen baduzu eta bestetik ikasten baduzu, baina katxonde hori eta jolas hori sortzen bada eta sanoa bada eta ez badago hor botererik, ez badago botererik edo, zuzendaria dago beti, baina, bueno, uste dut, ateratzen direla gauza aberatsagoak eta zu ere igual, beste segurtasun bat ere irabazten zula edo beste, bai. Alde batetik iruditzen zait bai jarri behar dela firme eta behar dela zuzendari zorrotz bat zer interesgarria da beti patinatzen dugulako batek alde bestetik ez. Baina bai, hori ere garrantzitsua da, bai. Bueno, gauzatxo hori nik uste ja jarri ezakezula gure gauzen artean. Zer jarriko dut itxaso. Nahi duzun tokian, ostras, igual hor kontuz, Hor eroriko da, ez da? Bai. Ez ez dute zer tapatu nahi. Bueno, hemen, kolas bat sortzuko dugu hemen zuen presentziarekin. Ze ongi, bai zema gauza, ez nintzen fijatu, Bai, bueno, eta falta direnak oraindikan, ez? Desente falta dira oraindikan etortzeko. Diogenesa lortuko duzu hemen. Ja, bai. Bueno, gero, bai, bueltatzen dugula gehiena, así que... Bueno, bai. Ez, hau nik nahi duzu, bai, hemen. Baina ez denuen margotu behar, marraztu behar. Bai, egia da. Punki bat hor. Bai. Eta gero, aipatu dugu dekadentzia sosaren eta behin duzu metafora, baina sos ordez beste gauzaren bat jarri ahalko bazenun, mezu positiboagoren bat edo... Bai, arte eszenikoak aurrera, aurrera, tope, bai. Ikuste dut animatu behar garela gauzak sortzen, ez? Eta niri buruari esaten diot ere, bai. Animatu behar gara idazten, ez? Nengoan lagun batekin esaten, hortaz ari ginen, ez? Jo, ez dugu eman, ez dugu eman pausoa, bueno, ez gara joan, ez dugu aprobetxatu, eta ez dugu... Eta esaten nion, bueno, a ber, egia da, jarri behar garela. Osa, azkenean sorkuntzan ikuste datorrela asko asperduratik, osea, zu aspertzen zarenean hasten zara, sortzen ez txikitan bezala, aspertzen naiz eta, bueno, hasten naiz imaginatzen eta sortzen dut zerbait. Baina uste dut ere, bueno, behar dela pixka bat, bueno, eta miseriatik ere dator sorkuntza askotan ez nago fatal eta sortzen dut. Beti daude, krisialdi garaietan, beti daude loraldiak ez zentzu horretan. Bai, orduan hortik ere tiratu behar da, ez? Nahiz eta sos egoeran egon, nik uste dut garrantzitsua dela. Bai, esatea, bueno, a ber, nik daukat pedra da buruan aspalditik, nahi dut egin, daukat gai hau nahi dut landu, edo terapia bezala erabili, bakoitzaia nahi duen bezala, baina nahi dut zerbait egin honekin,
pues egin. Eta igual asko pentsatzen dugu bereziki emakumeek, esker zena nola aterako naiz honekin, landu behar du gehiago, egin behar dut hori begiratu behar naute, kriston prozesur ustea eta kriston ez perfekzioaren bila, eta uste dut, askota, jarri behar garela, eta jazta, eta dedikatu denbora. Eta esan, venga, nik adibidez denbora libre desinta dokatuzkanen, eta venga, jarri denbora bat, esan, venga, igual egunero tartetxo bat hartu, eta esan, nahiz da ez den ez dira ateratzen, bintzat, egon, eta esan, zerbait sortuko da, momenturen batetan, bai. Bai, interesgarria, eta gero ere aipatu duzu, nola pauso hori emateko batzutan sentsazioa dugu joan behar garela hiri handi batera edo beste nun baitera, ez? Baina hemen ere posible da, ez? Ez du zertan, bai, igual ere, hemen ere posible da, noski baietz, hemen ere kriston gauzak daude, eta guk geuk ere, pausa eman dezakegu eta beste iturri batzutatik ere dan, eta badaude gauzak egiteko hemen ere, noski bai. Ari da zerbait aldatzen Iruñan artistikoki, kultura arloan, egoten ari da horrelako aldaketa bat, edo uste duzu nabari dela duela 20 edo 25 urte bezala dagoela artea? Ja, pues ez dakit zer esan, zuk esango zenuke itxaso. Zer eskenik hemen dara 6 urte Iruñan. Bai, Bai. Osa, zu lehena non bizi zinen? Iparralden. Iparralden? Iparralden bai, eta Nafarroan, eta gero Gasteizen, gero Donostin, eta... Bale. Baina hemen Iruñan 6 urte daramat. Orduan ezin duzu aukeraketa hori egin, eh? Claro, horregatik errezagoa da zuretzat konparatzea iparralderekin edo beste toki batzuekin. Bai, baina bai nabari dudan, ez nintzen bueltaka zure galderari, eta da, igual, bai, herri mugimenduak, edo mugimendu sozialak, edo gaztetxe mugimenduak, edo tal feministen mugimendu horrek, bazegoela dola 6 urte, orain bai, pixka bat, eta pandemiarekin ikuste dut egin duela beraka asko, errepresio handia egon delako eta hori. Eta ez dakit lotura zuzena duen, baina, nik uste dut bai azkenean nabaritzen dela ere kalean eta bizi gutxiago dago edo ez bagaude hain saretuta eta individualismoa bagoaz, horre ere nabaritzen da horre ere... Saretze horiek bai bertan bera geratu zirela eta gainera ez zirela oinarrizkotzat hartu, ze bai lan etekin ekonomiko ematen zuten lanek bai izan zutela permisibotasun edo ez dakitzen den hitza, ez? Bai, ahal izan ziren pertsonak elkartu, ez, mitinak eta egin, baina gero hori, saretze herrikoietan edo militantzian edo, ez? Igual artean baita ere, hori bai bertan bera geratu zela, ez? Eta... Bai, pixkatu egon zen ez, zintzilik, eta bai, gero desalojoa, gero isilean eman ziren hor gauza asko, eta jendea biltzeko beldurrez ere, igual ez zen hainbeste kalera atera, ez zen hainbeste, ez, Iruña beti izan da oso, baina... Orduan ez dakit igual horrek ere pixka bat eragin du, segurazki, bai. Baina agian igual bueltatu gaitezke horretara. Bai, bai, positiboak izan behar dugu, naiz nazkagarriki positiboa, behintzat, eta uste du. Bueno, behar dugu, ez, positibotasuna, ez, bestela? Behar dugu, naiz da egoro beste momentu batzutan ez beti egon, baina bai, behar da. Orokorrean behar dugu, bai. Eta elkartu behar dugu, eta gauzak egin, bai. Bueno, baita ere, argi geratu zen ez, pandemian, artea supergarrantzitsua dela ez, gizakiontzat, ez, aurrera jarraitzeko, eta baita ere, zuzeneko arteak, kasu honetan arte eszenikoak, baita ere, zuzenekotasun hori oso onuragarria ez, eta interesgarria dela, ez? Nik uste dut oso, nik ematen diot gero ez da garrantzi gehiago presentziari, osea, presentzia, ni hemen nago zurekin orain, ze, egia da galtzen dela orain, galtzen ari da, ez, irabazten ari dira asko sare sozialak, ni uste dut astakeri badela sare sozialei diegun, menpekotasuna hori da, bai. Eta pantailei, eta, zerbaiten bidez, ez, ikusten zu bestea, babestuta bezala zaude, eta orduan gero ez da individualistagoa gara, baina nik uste dut presentziarena esaten duzuna oso garrantzitsua dela, bai, ni nago horrekin azken aldian, bai, uste dut oso garrantzitsua dela eta konpromezu hori hartu behar dugula, ez dakit, elkartzekoa, egotekoa, elkartzaintzeko modu bakarra da, osea, uste dut, presentzia eta fisikoki egotea eta bai, lasitasun horretatik, eske bestela azelere honek eramango gaitu eta ez dakit bukatuko dugun, baina bai, nik uste baietz. Zer da zuretzat arte eszenikoak, zuzeneko arte eszeniko horiek ikuslegoari ematen dioten gauzarik garrantzitsuena edo onuragarriena? Galdera ona da, nik uste gauza asko, bai, nik uste, azteko konektatzen duzula askoz gehiago ikusten ari zarenarekin.
askoz gehiago, askoz gehiago. Uste dut inpaktua handiagoa dela, eta orduan zuzenago zeharkatzen zaituela, ikusten ari zarenak, bai, intensoago bizi duzula edo, iruditzen zait, baietz. Eta ez dakit, ni behintzat ni publiko bezala, joaten naizenean, bai iruditzen zait, sortzen zaigula gogoa, ez dakit, bueno, pizten zaigula zerbait, ez dakit, telebista ikusten denean, ez dakit, beste zerbait tinkone, bai, baina hor zuzenean ikusten zunean, ni piztu egiten hau eta konektatzen hau askoz gehiago eta hurbilagoko sentitzen dut ikusten ari naizena, partekatzen du gehiago, empatizatzen du gehiago. Niri iruditzen zait zuzenekoak daukala, bai musika aldetik ere, igual antzerkia zari gara, baina bai zeharkatzen zaitu erabat, adibidez, kontzertuena, ostras, kontzertu hon bat, ez da jartza ez azede bat kotxean, ostras, eski, monote bat, gaur egun, Spotify, baina, bai, irabazten du. Eta ikustea musikari bat jotzen zuzenean ere, gaur egun ez elektronika, nire oso gustatzen elektronika, baina gaudela oso garai makinita garaian, orokorrean, eta ikustean horbait, bajoa jotzen ongi edo bateria jotzen, jos, pertsonari nola deskargatzen eta gozatzen ari den, ez? Eta zuk ere gozatzen zu orduan, ez? Espilu hori egiten da, ez? Bai. Interesgarria, bai. Eta, iaia bukatzeko, norbaitek utzi du galdera bat zuretzat. Bai. Bai, eta gainera da, galdera potentea. Bai. Esan zuen, klitxe bat, eta irakurri nuen esan nuen, ostras! Ze marroia horrengorako. Bai, hori ze. Zer da artea zuretzako? Niretzat artea da bizitza, nik uste dut. Arteri gabe, ni biziko nintzen uste dut depresioan, ez dakit. Arteak ematen dit, artea bizitza, niretzako da bizitza. Bizipoza eta... artea da nire ustez nire bizitzari ematen diona pixkat... Bizitza da taupadak, ez? Rutinatik edo... Bai, ateratzen gaituena pixka bat monotonia horretatik, bai. Artea da pixka bat, bai, hori da, niretzat hori da. Sentitza pixka bat, bizitzarekin konektatua, bai. Orain da zure txanda itxaso? Galdera bat idatzi behar dut. Idatzi behar duzu galdera bat, ama, urrengo konbidatuaren txat. Bai, hor duzu Klariona eta ezabatzekoa ere. Bale. Bauzu denbora lasaia. Bale. Pentsatzeko pixka bat. Artearekin izan behar du lotura pixka bat. Bueno, ez du zertan, urrengo gonbidatua izango da arte eszenikoekin lotuta dagoen norbait, baina zu galdetu aldiozu nahi duzuna politikaz ere edo. Zu galdera geratuko zara itxaso. A ber, ze galdetzen aldugu. Bai, ez dakit, igual formakuntzaren inguruan, ez dakit, non edo nola edo norekin gustatuko zaizuke formatzea edo... Bale, aurrera. Zeit besterik okurritzen dira. Primeran. Perfecto, horrela utziko dugu. Eta ikusi barko zurrengo elkarrezketa baita ere, zutaz zure elkarrezketaz aparte, ez? Agindeko erantzuna. Aldean erantzuna, bai. Mila esker. Zuri itxaso. Itxaso etortzeagatik. Bai, zuri gomendatik. Zorteon, noski. Zorteon proiektu guztiekin, uda hontan ikusteko aukera dudan showren bat edo. Hombre, bai, egongo gara. Primera. Bai, egongo gara eta elkartzen gara denak alde guztietan eta gozaba da, osea que... Hori da, ez? Eta disfrute horrekin, ez? Konektatuko gara, ez? Esaten zenuen moduan? Bai, seguru bai ez. Primera, bai, itxaso. Ondo izan.